Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia gaitzezi. Elkarreko kide bezala eta baita individualki saiatzen gana da bezeruei beraien hizkuntzan zerbitzua ematen. Ni Bergara Kirol Elkarteko kidea naiz eta gaztetxoentzat eredua izatea nahi dut. Nik euskaraz hitzen dut futbolian zein futboletik kanpo eta bereziki animau nahi ditut kirol arloko pertsonak euskaraldixan parte hartzera eta kirola euskalduntzera. Ni euskaraz ikasten ari naiz, jendeak nire euskaraz egitea nahi dut. Aurten nire lehen urtea da euskaraldixan parte hartzen eta gazte guztiak animau nahi ditut euskaraldixan parte hartzera eta euskaraz geixo itxera. Hein handi batian euskaren entorkizuna gure esku dagoelako. Euskaraz bizi ahal izatea erronka kolektiboa da. Horregatik, herritar guztia gonbidatzen ditut euskaraldian parte hartzera. Etxeko hizkuntza gaztelera esan arren, nire biztoso euskara zindot. Ikasketak, lana, aisialdia, aurten euskaraldian hau bizi moduan hartukot parte. Hezkuntza munduan beti ibili izan naiz. Erretiratuta nago eta aktiba mantendu nahian, ekintza desberdinetan parte hartzen dut, adibidez, Goiaren Nagusiko elkartean urte honetan lehendakari bezala. Euskaraldian aho bizi izango naiz. Aho bizi moduan parte hartuko dut euskaraldian eta beti lehen hitza euskeraz egingo dut. Animatzen zaituztet euskeraz erabiltzera. Bergaran Hortz Klinika daukat eta normalian Hortz Klinikara etortzen diren guztiei lehen hitza euskeraz egiten diet. Baina orain euskaraldi garaian, naiz eta belarri prest izan, beti euskaraz hitz egingo dut. Aurten aho bizi eta ikalari izango naiz, eta euskaraz bizi diren ebe animau nahi dutzet parte hartzera ikaldixen. Lizarratik etorri nintzen, ez nekien ezer euskeraz ez nuen inoiz entzun, eta entzun nuenean maite minduta geratu nintzen. Eta hortik aurrera beti euskeraz ikasten eta jarraitzen nahi naiz. Belarri prest naiz.